erakutsi dugu borroka eta presioaren bitartez garaipenak lortzeko ahalmena dugula. Abortuaren legearen erreforma bertan bera ustea lortu dugula. Ederki dakigu bestelako aldaketak egiten ari direla. Gure gorputzen kudeaketaz baliatu nahi dutela. Horregatik, eraikitzeko, eragiteko dugun ahalmenaz jabetuta, borroka feministan jarraituko dugu. Martxoak 8an, ofentsiba kapitalista heteropatriarkal honen testuinguruan, kalea hartzeko deialdia egitera etorri gara. Emakumeon nazioarteko egunetik aldaketa feminista aldarrikatu nahi dugu. Gure bizitzak ospatu nahi ditugu. Horiek guztiak erdigunean ipiniz eta merkatuen bortizkeria salatuz. Sistema kapitalista neoliberalak kapitala metatzean eta hiritarrak eskubidez desjabetzean aurkitzen du boterea. Eta sinetzarazi nahi digute, beren botere kuota hori salbatzera behartuak gaudela. Erreforma eta murrizketek prekarizazioa ekarri digute. Emakume eta baztertu onganako indarkeria areagotu dute. Euskal Herria feminismotik eraikitzen ari gara. Aurtengo martxoak 8an, emakume mundu martxako 4. nazioarteko ekintzako Europako birak Kurdistanen izango du hasiera. Herrialde honetako emakumeak eredu ditugu eta elkartasuna adierazi nahi diegu horiei eta Kurdistango herriari. Emakumeen mundu martxako bira irailaren 28an iritsiko da Euskal Herrira. Gure gorputzak, gure territorioak martxan jarraituko dugu denok azke izan arte lelopean. Eta urriaren 4 arte arituko gara ekintza desberdinak aurrera eramaten. Beraz, parte hartzera dei egiten zaituztegu. Eta besterik gabe, badakigu zer daukagun, antolatu eta borrokatu. Gora, borroka feminista!